Elkarrezin, oinatiar izateko modu bakarra dagoela uste dugu. Zu zeu izan da. Haur bakoitzak, hazteko eta dizdiratzeko eskubidea du, bere esentzia topatzeko. Elkarrezin, familiak zein langileak, hura aurkitzeko, errespetatzeko eta lantzeko abenturan bidelagun gara. Gure ikasgelak kultura mosaikoak dira, bakoitzaren bizitza aberasten dutenak, ikuspegiak irekitzen dituztenak, eta guztioi hazten laguntzen digutenak. Ereduak eta estereotipoak ezartzen gero eta gehiago tematzen den mundu honetan, hemen baliotsuena bakoitzaren izatearekiko errespetua eta askatasuna dira. Oñati harrera herri da, herri hezitzaile, eta elkarrekin eraiki nahi dugu. Horregatik, elkarrezin, gure ikasle bakoitza harrokeriarik gabe baina harrotasunez, oñatiar izatearen bere bertsioa izan dadin gure alea jartzen dugu. Elkarrezi, hemen garrantzitsuena ez da bat gehiago izatea, garrantzitsuena zu zeu izatea da. Oñatiar izateko 11 modu daudelako.